Koronabirusaren borraska urruntzen ari da eta haren eragina eta indarra ahultzen ari dira. Edo hala dirudi, gutxienez oraindik ezustekoren bat eman dezakeelako. Eta bitartean, hegoaldetik fronte bero bat ari zaigu sartzen. Sumendi itxurarekin batzuetan zutan, besteetan epelago. Eta noiz hoztuko den inork ez daki. Izpide diren gai zientifiko nagusien azken ordukoa eguraldi iragarpen gisa eman beharko bagenu emaitza horrelako zerbait litzateke. Gaurko saioan koronabirusaz eta volkanologiaz hitz egingo dugu. Ez gara, iragarpenak egiten ausartuko, baina bai orain eta hemen behar den informazio zehatza ematen. Ongi etorri Teknopolisera. La Palmako Cumbre Vieja volkana da irudietan ikusten dena. Hainbat aste daramatza kraterretik barruak usten, eta jarioa ez da eteten. Munduan gaur egun ia 1000 volkan aktibo daude. Aktibo egoteak esan nahi du nolabaiteko aktibitatea duela, esaterako lurrikara txikiak edo gas jarioak. Horietatik 20tik gora esnatu egin dira azken asteetan, eta laba eta bestelako materialak kanporatzen ari dira. Zaila da erupzio hauek iragartzea, naiz eta volkanek abisuak ematen dituzten. Horrela gertatu da La Palmako Cumbre Viejaren kasuan. 2017 eta 2018 gertatu zian hainbat lurrikarak eta hainbat zufre oxidoaren eta CO2aren neurketak eta helioaren neurketak oso altuak izan ziren, baina momentuan gelditu ziren, ezer gertatu gabe. Aldiz, aurten ere, berriro ere, lurrikarak berriro ere gehitu dira, gazen emariak ere gehitu dira, baina azkenean lertu egin da. Orduan ezin deu jakin, naiz eta datu guztiak bildu, ez dakigun noiz lertuko den volkana. Naturaren fenomeno hauek plaka tektonikoen ertzetan daude gehien bat. Plaka horiek aldentzean edo hurbiltzean sortzen diren orbainetan agertzen dira. Azken hauei subdukzio zona deitzen zaie. Hortxe izaten dira volkan aktiboenak. Baina La Palmako volkanaren jatorria bestelakoa da. Puntu bero baten gainean sortu da. Magma sortzen denean, puntu bero bat sortzen da. Honen azpian badaude horrelako 100 edo 200 kilometrotako zona edo zutabe zilindriko moduko batzuk dira, eta bertan arroka solidoak betik gora dijoazte. Orduan, arroka bat betik gora datorrenean presioa galtzen du, mantuko arroka horiek presioa galtzen dute eta urtzen dira. Eta puntu bero bat sortzen du, magma sortzen da. Gero magma horik egiten duena da lurrazal ozeanikoa zeharkatzen du, 6-7 kilometro zeharkatzen du, eta erupzioa hasten da urazpian. Eta pixkanaka, urazpiko mendi tontorrak sortzen dira, uretik kanpo ateatzen dira, eta irla ozeaniko bat sortzen da. Kanariaseko uharteak sortu diran bezala, edo Hawaiko uharteak sortu diran modura. Volkan baten portaera ez dago bakarrik bere kokapenari lotua. Faktore garrantzitsua da barnean duen magmaren konposaketa kimikoa ere. Magma, lur barnean behe lurrazaleko edo goi-mantuko arroken galdatzetik naturalki sortutako gai mugikor silikatoduna da. Magmak, silize gutxi duenean, erupzioak lasaiagoak eta jariakorrak izaten dira. Volkan horiei Hawaiiar esaten zaie.
Magmaren osaera azidoagoa denean aldiz, silize, sodio eta potasio kantitate handia duenean, eta gas asko eta temperatura altua duenean, erupzioak leherkorragoak dira. Volkan Pliniar eta Vulkaniarren kasua da. La Palmakoa estromboliarra da. Hawaiiarrak normalean egiten dituztenia oso laba biskositate txikikoak dira, laba meak osatzen dituzte, laba koladan meak izaten dira, eta aldiz estromboliarnean kombinatzen dira. Laba hoiek, laba goiti bera isurtzen diren hoiek, eta noizean behin erupzioa leherkorragoa bihurtzen da daraman gas kantitateak eragin da. Orduan, estromboliarrean normalean ematen dute askoz ere mendi edo itxura tipikoa, Fuji mendiaren antzekoak, eta tartekatzen dira labak eta piroklasten geruzak. Laba isuri ez ezik modu leherkorrean ateratzen denean, piroklastoak ere botatzen ditu volkanak. Errautzak izan daitezke oso finak, guretzat ikustezinak izan daitezkenak, hau da, alditugunak partikula hauek arnastu, edo apurtxu bet larriagoak tamainaren aldetik, ikutu daitezkeenak, hauek izango dire, edozein kasutan, 2 mm baino txikiagoko klastoak, piroklastoak. Handiagoak ere badaude, 2 mm eta 64 mm tarteko tamainei, hoiei ditzen zaie lapiliak. Eta 64 milimetrotik gorako piroklastoi ditzen zaie bombak. Bomba horiek euren ibilbidean edo erortzean apurtu daitezke, horren handia direnez, eta apurtutako zatiei ditzen zaie blokeak. Orduan, bombak, hau izango ziren, bombak apurtu gabeko zatiak, eta apurtutako zatiei dauzkenak, nola esan da, ertz batzuk edo aurpegi batzuk ja zuzenak, apurketa planoak, hau izango ziren ja blokeak. Irteeran, magmak berarekin eramaten ditu bidean aurkitzen dituen arroka zatiak, eta labarekin nahastuta aurkitzen dituzte ikertzaileek. Arroka horiek lurpean dauden mineralei buruzko informazioa ematen dute. Mantuko arrokak, igual 100 edo 120 kilometro sakoneran dauden arrokenak, eta beste hauek dire zeharkatutako arroken zatiak. Gasaren kantitatea ere idatzia geratzen da arroketan. Hauek ematen dute informazio zuzena, zein motatako kimismoa dukan laba horrek. Bestalde, aztertuz, bertan dauden zulo hauek, gas burbuilak, besikulak, informazioa emango digute, zein bateko gas proportzia daukan erupzioan dagoen laba horrek. Eta besikulazio hori, hau da, banantze hori, gasa likidoa banantze hori, ea sakonean emon zan edo airepean. Airepean ez ezik itsaspean ere badaude volkanak. Milaka dira munduan zehar bananduak, eta horietatik asko aktibo daude. Ozeano sakonean pizadura bat dagoenean sortzen dira, eta magmak edo gasek hor aurkitzen dute aterabidea. Itsas volkanen erupzioek lurrazal berria sortzen dute. Euskal Herrian ere aurkitzen dira jatorri volkanikoa duten arrokak. Lagin batzuk Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako kanpusean dituzte ikusgai. Orain dela 80 milioi urte, Ozeano Atlantikoa irikitzen hasi zenean, irikire horrekin sortu zen beste haustura bat eta Iberiar penintsula Europakiko banatzen hasi zen. Horrek eragin zuen gure arroa mehetu izana eta orduan mantuko arrokak igo egin ziren. Eta mantuko arrokak presioa galtzean, magmak sortu ziren eta urazpian
arroka volkanikoak sortu ziren. Gure arroka volkanikoa. Dena den, horiek duela milioika urteko kontuak dira, eta gaur egun ez dago erupzioaren arriskurik. Vamos a intentar explicar qué es lo que está ocurriendo. Azken egunetan La Palmako sumendiaren inguruko azalpenak eta zuzeneko jarraipena hainbat komunikabidetatik jasotzen ari gara, 11 modu ezberdinetan. Sarean bolo-bolo ibili dena, hau da, Una hora menos, Kanarietako telebista publikoko saioa. Errealitate areagotua erabiliz azalpen geologikoak ematen dihardute. Ikusentzuleak sumendi ondoan zein barruan kokatuz, gertatzen ari denaren eta gertatuko denaren ikuspuntu ezberdin bat emanez. Ikuspuntu ezberdin bat ia beti da erakargarria. Adi PGA Tour Championshipean drone honek egiten duenari. Erabat sinkronizatutako 2 minututako plano sekuentzia ikaragarri bat da. Rory, define 2021. 2021 has flown by. Perfect. All right, you're good. 2021eko txapelketakoa da. Jon Rame Euskaldunak 2. postua eskuratu zuenekoa. Baina halako sinkronizazioak ikusentzunezkoetan aspaldidanik ikusi izan ditugu. Eta honako hau da batzuen ustez, telebistaren historian sinkronizatutako tomarik onena. Hau James Burke da, zientzia divulgatzailea gu bezala, eta suzirien propultsio sistemek nola funtzionatzen duten azaltzen ari da. Aukera bakarra izan zuen ongi egiteko, eta lortu zuen alajaina. Txinan zabaldu den koronavirus berria gizakitik gizakira pasali. Kezka eragin duen berria da birusaren mutazio berri bat. Baina azken hilabetetan gai bat izan bada nagusi telebistan, gai hori COVID-19 da, eta Ana Galarragak ongi daki. Aurten Teknopolisen ez du atal propiorik, eta hori normaltasunaren seinalea da. Hala ere, oraindik bukatu ez den krisi honetan gure aholkulari eta aditu izaten jarraitzen du. Eta gaur, gurekin dugu. Orain arteko neurriekin jarraitzea. Alegia, distantziari eustea, higienea eta maskara janztea. Eta pandemiari egiteko ezinbestekoa da segurtasun neurriak errespetatzea, baina baita txertaketa bizkortzea ere. Txertaketa leku berriak ireki dituzte, horien artean Barakaldoko BEK erakustaztoka. Hemen egunero 1.200 dosi jarri nahi dituzte astelenerako 52.000 pertsonak. Hemen, duela gutxira arte jendea zebilen atzera eta aurrera txertoa jasotzen, ez da? Eta orain erdi utxik, hemen pasilloaren erdian jarri dugu gure seta, nola aldatu den kontua, ez da? Bai. Eta guztia txertoari esker. Txertoari esker, hala izan da. Nik uste dut gutxik espero gendula, ez? Txertoen ikerketa iritsi zanean jabukaerara eta txerto bat baino gehiago baimendu zituztenean eta momentu honetan horrela egongo gineanik. Ez dizut gogoa ematen biba txertoa, gora txertoa, gora zientzia esateko, ez da? Zer poza ematen duen zientziak zerbaiterako balio duela frogatzea, empirikoki. Hori da. Hemen zaitugu, azken ordukoak edo azaltzeko, esango dugu, orainik ere hau ez delako bukatu. Ez da bukatu. Eta endemiko bihurtuko dela esaten dutenean, eta jakingo degula, ikasi beharko degula, hobeto esan da, arekin bizitzen, eta hau betirako izango da, ematen du oso albiste ona dela, eta neurri batean bada, baina bestetik endemiko izatiek esan nahi du, jarraituko dugula virus honen ondorioak luzera sufritzen edo haiek kontrolpian izaten ahalegintzen. Zergatik funtzionatu du txertoak?
babesten duela, bai. Ikusi dugu, frogatu dugu, bizi izan dugu, baina esterilizazio kontu hori, birusa zabaltzea ekidin edo saiestu ote duen, zergatik? Bai, hor kontua da, atera zirenean txertoak, behin eta berriro hartarazi ziguten ez direla esterilizatzaileak. Hau da, kutsatu, kutsa gaitezkela. Naiz eta txertatuta egon, birusak gure gorputzera sartzen da. Behin ja txertaketa gizartean zabaldu denean, orduan bai, begiratu daiteke transmisioa ere eteteko gai ote diren. Ari dira hori, ikertzen gainera. Claro, eta orduan bai ikusi dute datu haiek saio klinikoetan ikusi zirenak norbanakoetan eraginkortasun hori badaukatela, eta gainera transmisioa eteteko ere balio dutela. Zergatik? Naiz eta kutsatu, behin txertatuta zaudela, oso azkar erantzuten du gorputzak eta birusa gorputzean ez da hainbeste edatzen edo ugaritzen. Bai, ugaritzen, eta gainera gorputzak askoz lehenago garbitzen du, ez? Kanporatzen du, eta orduan denbora eta aukera gutxi dauzkazu ondokoari pasatzeko, transmititzeko. Eta horregatik funtzionatu du hain ondo. Ahalik eta pertsona gehien txertatzea eta koronavirusarekin elkar bizitzea, horixe izan da lurralde asko hartu duten bidea. Aldiz, beste batzuk zero COVID estrategiaren alde egin dute, birusaren zabalkundea kontrolarazteko isolamendu neurri zorrotzak ezarriz. Zelanda berria izan da horren adibide. Orain ordea, txertatzeari ekin diote estrategia aldatuz. Hala ere, horrek ez du esan nahi estrategia batek besteak baino hobeto funtzionatu duenik. Han, 27 pertsona baino ez dira hil COVID-aren eraginez pandemia guztian zehar. Aldiz, elkar bizitzaren aldeko apustua egin duten lurraldeetan, milaka izan dira hildakoak. Hain zuzen, Israel izan zen txertoak masiboki jarri zituen lehen lurraldea, eta populazioaren 60% inguru txertatuta zegoenean, babes neurriak asko malgutu zituztenean, olatu handi bat izan zuten. Israelen populazio talde osoak daude txertorik hartu nahi ez dutenak, eta neurriak malgutu ostean, talde horietan kasuak asko igo dira. Kutsatze kasuak hainbeste igo ziren txertoaren eraginkortasuna zalantzan jartzen hasi zirela, eta 3. dosi bat beharrezkoa ote zen ikertzen hasi ziren. Ikertu dutenean, egia ote da, Pfizer jarri zuten Israelen ez da, benetan galdu egin dula eraginkortasuna, ematen du ezetz. Behintzat 6 hilabetetan jarraitzen du izaten eraginkorra. Antigorputzak bai jaisten dira, baina gelditzen dira oraindik ere gorputzean memoria zelula batzuk, horiek direla gero antigorputzak sortuko dituztenak, eta horiek gelditzen dira gorputzean gordeta. Bai, orduan, ikusiko deu eta jarraituko dute begiratzen, eraginkortasun hori jaisten doan ala ez, baina momentuz ez. Ze gertatzen da adinekoetan, 70 urtetik gorakoetan, gomendatu dute 3. dosia hartzea. Ez da oroitzapen hori indartzeko, baizik eta beste adine tarteetan, gure adinean adibidez, 2 dosi nahikoak dira erantzun sendo bat izateko eta babeson bat lortzeko. Baina adinekoetan immunitate sistema ahulduta izaten dutenez, 2 txerto ere ez nahikoak ondo erantzuteko. Eta orduan gelditzen dira pixka eraginkortasun hori jaisten da olataldian begiratuta eta arriskua dago gaixotasun larria garatzeko eta hiltzeko. Justifikatuta egongo litzateke. Kasu horretan orduan behar da erantzun hori ona izan da. Indartzea. Adinaz ari garela, hitz egin dezagun orain, gaztetxoetaz ez da, aurrak txertatu bai ala ez. Horre ere beste eztabaida, iaia polemika. Bai, polemikoa da, badakigulako aurrek berez, babes individualerako ez luketela beharko txertorik, eta ikustekoa da, 12 urtetik bera nola asko diren, individualki ez, baina talde edo gizarte immunitaterako garrantzitsua ote den ala ez, hori da eztabaida. Momentu honetan eztabaida hori egia esan pixka teorikoa da beste zer baino gehiago, ez bai dago 12 urtetik berakoentzat
txertorik baimenduta ez Europan, ez Estatu Batuetan. Sendagaien agentziek oraindik ez dute erabakirik eman, aztertzen ari dira eta gero ikusiko da. Hor ikusi behar dana da, infektatutako haur batek zenbaterainoko kontaktua izango duen pertsona zaugarriekin. Horre ongo litzateke arriskua, kasu horretan. Pfizer farmazeutikak dagoeneko aurkeztu bitu aurrekin egin dituen entsegu klinikoen emaitzak. 5 eta 11 urte bitarteko aurrentzat txertoa segurua eta eraginkorra dela diote. Aurrek helduen dosiaren herena hartu beharko lukete. Baina oraindik Europako sendagaien agentziak ez du erabakirik hartu gai horren inguruan. Beste lurralde batzuetan bitartean hasi dira 11 urtetik beherako aurrak txertatzen. Horixe da Txile eta Kubaren kasua. Txilen 6 urtetik gorakoak txertatuko dituzte Sinovac eta Pfizer txertoak erabiliz. Eta Kuban 2 urtetik aurrera hasi dira Soberana txertoa banatzen. Aurrei dagokienez ordea lurralde bakoitzak bere estrategia hartu du. Danimarkan esaterako 12 urtetik beherako aurrak ez dituzte txertatuko, immunitate naturala hartzea erabaki dute. Azkena elkarrekin izan ginenean, elkarrizketa ekainean uste dut izan zela, botikei buruz, tratamendei buruz hitz egin genuen, eta esan zenuen. Oraindik ez, orain bai, badugu zerbait... Molnupiravir daukaguan, molnupiravir, hau pilula bada, eta hori da errezten duna horren beste ez da, hau zartzen da, lehenengo sintomatik, sentitzen zarenean ondo ezik ja hartzena, aztea daukazu, eta 5 egunetan saio klinikoetan ikusi dutena izan da, erdira jeisten dula ospitaleratze beharra eta heriotzak. Aurrera iztengo balitz, oso berri ona litzateke. Bai, ze gainera saio klinikoetan parte hartu dutenak dira, arrisku handia izaten dutenak ospitaleratzeko, hau da, obesitatea dutenak, 40 urtetik baino gorakoak, bestelako gaixotasunak dituztenak, eta beraz, zailtasunak izaten dituztenak infekzioari aurre egiteko. Orduan, horrelako botika bat, komertzialki ekoitzi daitekela eta saldu ezain garezia gainea, eta aho bidez hartu daitekena, lehenengo sintometatik horrek asko erreztuko luke. Baina, sendagaien agentziak oraindik aztertzen ari dira, ikusi dutelako eraginkortasuna bai, baina albondorio batzuk ere izan ditzazkela. Aurrekoan ezagun batek esan zidan, bere ezagun baten kasua, ez da? Emakumezkoa Donostiarantz abiatu zen, eta Hendaian bukatu zuen. Eta Zernarrari deitu zion, haizu, Hendaianago ez dakit nola iritsi naizen ona. Eta kasu haue kontatzen dizut, COVID iraunkorraz hitz egiteko. Izan ere, memoria galerak, ondorio asko ditu, oraindik ezagutzen ez ditugunak, eta jendea sufritzen ari da, ez da? Bai, Osasunaren Mundu Erakundeak justu urrian ja definitu du klinikoki COVID iraunkorra, zer dan, eta horrek laguntzen du asko diagnostikoan eta tratatu ahal izatea sindrome bezala, sindrome bat izaten da, alde batetik baino gehiagoko sintomak eta izaten direnean. Eta ze sintoma dira, nagusiki eta aipatzen ditunak batez ere dira arnaz aparatukoak, arnaz hartzeko zailtasuna eta nekea, eta gero arazo kognitiboak, memoria arazoak, ariketak egiteko arazoa, ez kalkuluak eta egiteko, irakurtzeko, nekea, neke mentala esan nahi dut. Ez da bromaz, lehenengo 5 astetan, 5etik batek dauka COVID iraunkorra horrelako sintomak. Eta 12 astetara 10etik batek. Ez dira gutxi, Bai, eta COVID iraunkorraren arazonek badu irtenbiderik edo zerbait egin daiteke konpontzeko? Bueno, hori ere zenbat eta gehiago ezagutu, orduan eta hobeto tratatuko dute. Momentuz talde multidisiplinarretan edo disiplinan anitzekotan ari dira parte hartzen, sintoman arabera, espezialista batek baino gehiok begiratu behar dutelako eta osotasunean. Baina arazo larria da bizimodu normala egitea galerazten duelako kasu askotan eta lanerako bajak eta horre guztiak ere baditu ondorio horiek eta gero bere bizimodu arruntean, ezta?
One Health kontzeptua da, giza osasuna, animalien osasuna eta ingurumenaren osasuna dena bat dela. Eta giza osasuna zaintzeko, bestea ere zaindu beharra dago, azkenean horrek egiten dulako esia, gugana ez iristeko, horre babesten gaitu. Ingurune osasuntxu batean, askoz arrisku gutxio dauzkagu guk ere, eta ingurunea osasuntxua egoteko orekan egon behar du eta biodibertsitatea aberatsa izan behar du. Eta horrari gara galtzen etengabe. Elkarrizketa bukatzeko, iraganari begiratu eta ikasgaiak atera, bizi izan dugunetik, eta etorkizunera begira zer. Oso erlaxatuta daude, ezta? Babes neurri guztiak ia alboratu ditugu, zer egin beharko genuke aurrera begira? Aurrenengo gauza hori, babes neurri horiek ikusi benetan, zeintzukin jarraitu beharko dugun eta noiz arte, baina batez ere aurretik egindako guztitik, zerk balio izan duen eta zerk ez. Eta hor, azterketa kritiko bat egin beharko da, kudeaketa nolakoa izan den, eta aurrera begira prest izateko, eduki behar ditugu estrategia garbi eta benetan eraginkorra den horri heldu. Azterketa kritiko hori nik uste dut egiteko dagoela eta diziplinartekoa izan behar du gainera eta parte hartu behar dute gizarteko talde asko. Ez dugu jendea beldurtuko, baina gure berriz ere gertatu daitekelako. Eta hoendik gelditzen dira gauza asko egiteko eta bintzat balio dezala horretarako, ez da? Eta orain Sumendia. Eta orain Sumendia. Egiten duguna da koronavirusetik jauzi edo salto egiten dugu Sumendira, bida batean. Baina horrek erakusten du baita ere, zientziak ez da nola erantzun berdion hain arazo desberdinei. Sumendiarena ere, zientzialariei esker lortu da momentuz eriotzik ez izatea. Horrekin gelituko gara. Berriz ere, gora zientzia. Eskerrik asko, Ana. Eskerrik asko zuri. Gaurkotasunari lotuta ibili gara gaurko saioan eta badakizue esaerak dioena garaian garaikoa. Udazkena perretxiko garaia da eta hanburgesa, hirugiarra edo xerra hauek ere perretxikoak dira, baina beste itxura batekin. Gero eta gehiago dira haragiaren ordezko produktuak eskaintzen dituzten startupak, eta batzuek mizelioa industrialki haziz lortutako proteinak hartu dituzte lehen gaitzat. Moda behar bada, baina bide alternatibo horren bultzatzaileek diote elikagai horiek gozoak izateaz gain, lagundu egingo dutela larrialdi klimatikoa arintzen. Horri buruz hitz egingo dugu datorren astean, klimari eta larrialdiari buruz, eta baita balizko konponbidei buruz ere. Ordura arte, agur!